Bueno, ja hori astuta eta oan ja Raioko partidua pentsatzen, hasi que, bueno, oan ligari aurre egin behar eta hortan gaude. Bai, arerio zuzena, egia esan, bueno, momentu honien daude, igual emaitza aldetik ez, baina joko aldetik bai, eta, bueno, hemen ez da izaten behin erresa eta bilarkoa ere zaila izango da. Bai, halaxe da, nahi duguna doa oan, ligan zentratu, partida hona dauzkagu, aurre egiteko. Hor nahi genuen egon demoraldi bukaeran, talde asko gaude, Europara sartzeko, baina lehiatzen gaude eta asmoa hori izango da, azkenengo 3 partidura hortxe iristea. Aldeun moduan, baina nire ustez onbeste aldaketak da, nahiko eroso egia da, zakan lesioa, oan beksena baita ere, onbeste partidu eukita normala dela, beste guztiak nahiko ondo, aldaketa asko izan ditugu partidu batetik bestea, eta horrek posibilitatea eman digu lehiatzeko partidu guztietan. Ez bata eta ez bestea ez dira iritsiko, beksek baita ere azken aldi honetan min batekin aritu da belaunian eta bilarko ez da egongo. Zakabaek izue, berriro ere lesionatu egin dela, ikusi egin behar, zer nolako lesioa duen, lesio berdina da, ikusi egin behar, zenbat asterako izango da. Gaudenakin aurre egin behar eta buruan hori daukat, gaudenakin dauzkagun partiduak afrontau.